Egunerokoan askotan erabiltzen dugu, ia pentsatu ere egin gabe. Zertaz ari gara? Arropa zabaltzeko pintzaz. Mundu osoko patioetan, balkoietan eta esekitokietan dago. Txikia, merkea eta itxuraz sinplea da, baina haren diseinuaren atzean eguneroko bizitza hobetzen duen historia dago. Bi beso malguki batez elkartzeak, oihalaren gainean presio konstante aplikatzeko aukera ekarri zuen, ura kaltetu gabe. Mekanismo txiki honek tinko eusten dio arropari, baita haizea dabilenean ere, eta ehunen lodiera guztietara egokitzen da. Kamiseta harinei naiz esku oihala astunei eusteko gai da. Haren forma gainera, erabiltzeko erosoa izateko pentsatuta dago. Esku bakarraz ireki, ipini eta itxi daiteke, segundo gutxitan. Sinpletasun hori diseinu efiziente baten emaitza da. Pieza gutxi, material merkeak eta funtzio argi bat. Diseinua sinplea bada ere, inpaktu handia izan du. Izan ere, milioika pertsonak erabiltzen dituzte egunero. Pintzei esker, arropa azkarrago, seguruago eta modu fidagarriagoan zabaltzen da. Arropa zabaltzen duzun hurrengoan, begiratu ondo pintza txiki horri. Zurezko bi piezetan eta metalezko malgukian irakaspen argi badago. Diseinuan batek, eguneroko bizitzako keinurik txikiena ere eralda dezake.